Txirrinduan ibiltzea asko gustatzen zain, baina 40 kilometroa iristen aizenean ipurdialdian min bajartze zait utzin behar izatetela. Gure gaurko gonbidatuak 45.000 kilometro intzitun, ea nola bukatuzun ipurdialde horrekin. Gaur kontatuko igu, adi lagunak. Kaixo lagunok, eguerdion, eta Eneko Etxebarreta, ongi etorri, zer moduz? Mila esker oso ongi. Oso ondo, ipurdialde hori zen muz. Bueno, beto. Errekuperatu zea? Bai. Txirrinduan etorri zea? Ez. Gaurrez. Gaztiztik donostera zurikin egoteko, garaiz heltzeko kotxez. Zei bilbide luzia indezu, nundik noa etxe bili, Bueno, mundua zeharkatu dezu biziletan, Bai. Ze gauza eharra. Bai, oso. Zenba denbora iraun zen unoitan egiten? 4 urteko bidea. 4 urteko bidea. Bai, atera nintzen nola tabako hartzera edo. Bai, ai ama. Lusatu desente gaina, ez da? Desente, bai. Baki bikote eta guzti etorri zinara, ez da? Bai. Bakarrik atera eta milukirekin bueltatu, Brasilen elkar ezagutu genuen. Eta, bueno, hori. Eta bakit horre ez da gen, gero bigarren ibilbidea tandenen dezutela, ez da? Hori da, batean hasi, bai, oso bidei luzea beba, 3 eta erdi urte. Ego Amerikan, tanden batean, mundua ezagutzen berriro. Zein biri emateun, zein biri. Bueno, gauza gunak eta txarra danetik pasatuko zanen beste denboan, ez da? Ona, eta badakit honen arira, indituzula pare bat antzeslan, ez da? Bai, esperientzia horiekin hasi nintzen, ni maizua naiz, erakaslea, eta esperientzia horrekin hasi nintzen, antzeslan bat prestatzen, umei azaltzeko nolakoa den mundua esperientzia horiek azaltzeko eta biziarazteko, eta orain banago bigarren proiektua oso potentea ez da lurrean, espazioan baizik. Espazioa deitzen da, eta umei zuzendua da, ez da? Bai, nolako da. Ados. Bueno, gaur elkarrekin ingo deu, kinu bat ingo dio zure maztiai, gaur ingo deu errezeta brasildar bat, dala kaldereta bat arraiekin, barazkiekin, eta koko protagonista bat izango da. Orduan, ez dakit zu seguru errezetago egiten dezu etxian? Milukik egiten du. Eta oso aber gainditzen duzu. Aber gainditzen duten horrein pixkan daka txitxare dazkatemen, baina zeo zehingo deu, taldi berian zu kontatu zure ibilbide, eta espazioa zertan datzan. Ados? Primeran. Adi lagunak, saio oso polita dorreta. Bueno, lagunak, eta Neko garatuko izut pausuz pausu nundik noa ibiliko gean. Lehen da biziko eta behin, ingo deu hemen dakagu sapua eta itxaskabra. Ingo deuna da, lomo katea, garbitu eta lomoak erabiliko ditugu errezeta egiteko. Lomo txoiek ingo deuna da, bol batean ontzen jarriko deu, limoian berrindurakin eta baratzuria ale pare batekin. Hori utziko dugu ontzen, baina lehendabizi kasulan ingo deuna da, tipulina ondo goxatu, ondo goxatzen deunean tipulina baratzuria ale pare batekin, orduan sartuko dugu ontzen dakaun arraina, utziko dugu pixka sukaldatzen, ondoren botako ditugu barazkik, xerratan inda, eta geho koko esniakin estaliko dugu, eta utziko dugu lasai-lasai egiten. Eta amaitzeko, pixkat martorria botako diogu, bale? Primeran. Ados, bale. Honei lagungarri bezala, bi gauza ingo xeu. Bat, alioli bat ingo dugu, baina koko esniakin. Koko esnia erabiliko dugu, iteko laktonesa bat izango bazan bezala. Bakakizue, maionesa egiten dela arrautza eta oliokin emulsionauta, laktonesa bat egiten da, lakteoa jarri olioa eta emulsio bat ingo dugu. Botako dugu baratzuri ale gordin bat, eta limoia ere bai, eta gatza puntua, bale? Hori izango da aliolia, eta gero ingo dugu hemen arroz esne berezi bat. Arroz esnia, haure zure emaztiak abertz esateigun, Ingo deuna da, lehendabizi, koko esnia, panelakin eta azukre beltzakin jarriko dugu goxatzen. Hori murrizten danean eta karamelo puntxu bat ateatzen hasten danean, gainuntzeko esnia botako dio arroza, egosten utziko dugu, eta bukaera alden botako eskion mazpaxak. Bale? Mazpaxak utziko ditugu egiten, eta ingo dugu
Ni ikusi etenez da arroz esne bat guk ontzian latzen dugu, pixka likuatxo da, nango arroz esnea da risotto baten antzea, pixka potolotxio, ez da? Alda? Edo naztuta nago? Bueno, gaur gure ikutu emango dio, bale? Oso ondo. Bueno, hau esan da, lanian jarriko gea, eta ni arraia garbitzen jungo naiz, zu ingoia asuna da hemendikan, 3 baratzuri ale garbitu, bale? Garbitu eta txikitu. Eta ni jungo naiz esan bezala arraia garbitzen, boltxoa jarriko deu, eta bertara botako deu, limoi pixkat, eta baita ere baratzuria. Bueno, eta kontatu iguzu, 55.000 kilometro. Hankagola hori egoen dibizik aldaude. Bueno. Indartuta, osasuna. Eta noiz jaz izan bidaia hori? Bueno, duela urte asko, Duela urte asko? Bai, hasi nintzen 1989an, eta bukatu nun 2003an. Jope. 4 urteko bidaia, bai. 4 urteko bidaia, Hoi da, bizipen mordo bat, ez da? Eta nolatan atera ezu antzeslana honekin? Bueno, hori, ni irakaslea naiz formakuntza hori da, eta buratu zitzaidan, nola azaldu zein zen biderik onena, umei azaltzeko hainbeste bizipen eta esperientziak. Orduan, buratu zitzaidan, antzerkia azala bidea, eta horrekin antzeslan bat prestatu nun, Faustinarekin munduratuz, zen izena, Faustina zen bizikleta, eta nire laguna bidaian, eta, antzeslan horrekin ibilinaz Euskal Herrian urtez, eskoletan, leku askotan, hori, esperientzia horiek azaltzen. Bikain, eta ikusi ezu bere hori hartzuna indula, eta balekua dela antzeslanen bitartez umei erakustia zure historia, ez da? Hori da. Eta aurten dijoana, oain aurkeztuko esuna, espazioa, noldik noa dijoa, ze harrapatu ezu, nondik harrapatu dituzu bertako bizipenak? Galdera ona. Babitu, ze gertatzen da. Nik uste dut, antzeslan hau da, dela beste bate, bigarren zatia, edo. Oso momentu partikularrean gaude, oso momentu berezian, mundua nola doan, eta egoera, eta, eta nik uste dut, agian astronauta bat behar dugula kanpotik gauzak ikusteko. Nola dagoen mundua ikusteko eta gure esplikatzeko zer gertatzen nahi dan hemen, ez da? Bai. Orduan buratu zitzaidan ze egoera polita den kanpotik, espaziotik lurra ikustea, eta hori hartu nun umei azaltzeko gauza sinpleenak. Eta, badabe bai, pantaietatik umeak ateratzeko. Eta nik uste dut atera behar ditugula eta erakutsi mundua gure etxea dela eta gauza simplenetara bueltatzea. Oso ondo, eta ze garrantzitsua, ez da? Emateu mundua daola, hori da, pantaien atzian, mundua daola, sare sozial eta mundua daola, ez dakinun, baina mundua dago hementxe lurrian da gure hanketan, ez da? Hori da, batzutan esaten da, umeek ez dakitela arrautzak nondik ateratzen diren, baina hau da, altuago, hau da, non gauden, nolako planeta dugun eta zer gertatzen ari den. Zaindu behar dugu eta... Eta zu irakasle bezala zer antzukizun jasotzen duzu? Ze esaten du, hau, zuk ondo garatu baino lehenuo, ze pentsatzen duten da mundua? Nik uste dena oso nahaztuta dagoela, eta ez da erraza ulertzea zer gertatzen ari den. Guretzat ez da erraza. Orduan umeantzako, bendik eta zaila, ez da? Hori ni beldurtu nintzen pizkatzo bat pandemia garaian. Ze bapatean denok etxean geratu, hori ulertzea oso zaila egin zitzaidan, bapatean geneukan ziurtasun hori galtzea guztiontzat, eta pentsatzen duen, ostras, umentzako izan behar da. Orduan, horregatik buratu zitzaidan, lurratik ateratzea, planeta ikustea, astronautak esaten dute, ateratzen espaziotik lurra ikusten duzunean, zerbait zure barruan aldatzen da. Eta niri gertatu zitzaidan, ni bizikleta batean munduari bira eman nion. Nik uste dut,
ikuspuntua aldatu zitzaidan. zitzaidan. Bai, hau mundua geratzen da zure, ez dakit, zure neurrian. Eta horregatik, ez dakit, ikuspuntu hori, ez dakit, zabaldu nahi dut. Da hori, espaziotik lurra ikustea, eta hortik, eta gero asmatu dut oso historia polita, orain, txirrindularia eta maizua bada astronauta. Ados. Zu astronauta bilakatu zea orduan. Bai, B planetaren bila joan naiz, ez dut aurkitu hori da historioa. Ez dut aurkitu eta bueltatzen ari naiz etxera. Eta orduan, antzeslana da azken minutu horiek, ja etxera heldu baino lehenago. Ona. Zenbat irauten du antzeslana eta noiz aurkeztuko dezuta nun? 50 minutu eta eskoletan hasiko naz azaltzen. Ja araban, zorionez, laguntza lortu dut, bada Vital Fundazioak, hartu egin du laguntzea eta haien eskuz, eskolaz eskola joango naz, antzeslana aurkezten. Bai, printzipioz Araban, baina, asmoa da Bizkaian, Gipuzkoan... Euskeraz da antzeslana, pentsatzen dut, ezta? Bai, jakina. Jakina, ondo. Eta eneko, taula gainean, ze gauza topatuko ditugu? Txirrinduen bat topatuko deu? Edo astronautan trajea? Edo ze ikusiko dugu bertan? Gauza asko ikusiko ditugu, gainera irakaslea naiz, formakuntza irakaslea naiz, baina aurretik ikasi nun zine eta bideo eskolan Andoainen. Orduan, nahaztu egin dut, antzerkia, baina nik proiektatzen dut atzean, pantalla batean, bizipenak eta gauzak Ez, espazioa, zer ikusten den lehioa izango balitz, bezala. Eta gero, oso politatzen. Bai, jendia espazioan ubikatzeko, ez da? Bai, umei oso importantea, batean Jupiter planeteara altzen gara, eta hori ikusten dugu. Orduan, umea geratzen dira, benetan. Eta bebai, heltzen naiz, lagunek planetatik, lurratik deitzen didate bideokonferentziaz. Hori buratu zitzen bai pandemian. Eta agertzen dira lagunek, agurtzen eta saltzen didate nolako egoera dagon lurran. Eta horrek kezkatzen nau, eta ja horretaz hitz egiten dugu, agenda badakizu orain 20-30 agenda, ja lan hori potentea, umeak azaltzeko denok lagundu behar dugula planeta bakarra zaintzeko. Danok zaindu behar dugu, zeatik beak emateko guri, baina guk ezin dio kendu, ez da? Hori da, bai, gaizki egiten ari gara eta horretaz konturatu behar dugu. Ondo. Bueno, hemen lehen da biziko urratzak eman ditugu, Badakau ja hemen arraia garbituta eta limoi pixkatekin, baratzuria botako dugu bertara, baitare ontzen bere ikutu emateko, sartuko dugu bertara, oso ondo, 2 buelta eman horrei, eta jungo gara lehendabizeneko erreportai bat ikustea, ados? Primeran. Oso ondo. Gaur gu hemen dakau, sapua eta itxaskabra, gure arraiak diala, eta gaur ikusiko zuet Donostiko Lanperna jatetxe berrian indigue, bixigu erregia, birrei, nahi zuen bezala ditu, guazen ikusiko zuet zeitxura. Kaixo Joseba, zemuz, ni ere Joseba naiz, eta gaurkoan hemen gaude San Martzial kalean, Donostiko erdigunean, eta gaurkoan gure proiektu berria erakutsiko dizuet, Lanperna jatetxea. Gure proiektu hau sortu zen, azkenean guk nire birramonak izan arrain munduan, nire birramonak arraindegi bat iriki zuen, gero nire amonak jarraitu zuen, nire gurasoak, eta azkeneko urtetan nik nire ikasketak bukatu nituen, eta arraindegi munduan sartu nintzen nire gurasoekin Sagastume arraindegian, hemen bulebarreko eskinean. Eta egia esan, ostalaritza ere beti gustatu izan niri eta gurasoi ere, eta azkeneko urte hauetan mariskeria iriki genuenetik, pixkat gauza hori uki dugu pendiente bezala, eta azkenan animatu ingea eta gure produktua, gure itxaskiak eta arraiak, honera jatetxera ekartzen ditugu, eta azkeneko pausu hori etxean egin behar zianak, baina ere guk ere hemen jatetxean ematen ditugu. Goian dakagu bibero bat, itxaskiak biziri ditugu bertan,
eta mai batean eskatzen dutenean bogabante bat, langosta bat, edo zer zigala batzuk edo, bertatik jaisten dira, bezerari irakusten zaizkio, eta gero, bai parrillan edo bai plantxan jartzen ditugu, eta hori da pixka gure ere, saiatzen geana obren egiten. Gure oinarria sukaldean parrilla da, edo labe parrilla, eta azkenean ikatzakin egiten dugu, eta nik uste azkenean itxaskiak eta arraiak parrillan gelditzen dira oso ondo, eta gaina jendeak hori da gehien gustatzen zaiona. Saiatzen geana da produktu ona, sukaldatu, ahalik eta teknika gutxien erabiltzen, ez dugu nahi produktua beraren zaporea edo aldatu nahi, eta azkenean gure oinarria da hori, produktua ondo zaindu, aldegun produktu goberen alortu, eta gainera ere, denboraldiko produktuak, bertako produktuak ere, ahal egintzen gara sartzen. Hemen gaude Aitorekin, gure parrilleroakin, eta berak egingo dizue gaurko arraia dela birreia. Jende askok ez du birreia ezagutzen, eta bai arraindegian edo bai hemen ikusten duenean, uste du bisigua dela, baina desberdina dira. Gaurko protagonista birreia da, ikusten duzue kolore arroxa modukoa dakala, bere azal guztian zehar, eta bisigua aldiz, kolore desberdina ditu, badaka grisa, beltza, begia ere askoz txikiagoa daka, oso antzekoak dira, familikoak direlako, baina ikusten dizunez, hau birreia eta hau bisigua desberdina dira. Goi mailako arraiak dira, kantaurikoak, amukoak, guretzako berenak dira bai Galizian, bai Asturiasen lortzen ditugunak, oso ale gutxi sartzen dira astean zehar, eta askorentzako birreia goxoagoa da jateko, zaporea handiagoa daka, niretzako ere egia esan zaporea handiagoa daka, eta gainera haragianen tekstura nire ustez ere atseginagoa da. Hemen dakagun birreia ikusten duzue garbitu indegula, eskamak endu diogu, barruko tripa guztiak ere, eta baina egin behar duguna da bitan banandu birreia. Parrian bai azala eta bai haragia silatu egin behar ditugulako. Ikusten duzuen bezala, Aitorrek gatza eta olia botatzen dio ondo, beldurri gabe. Olio sobrante hori parrillara eroriko da, eta gatz puntu hori ere garrantzitsua da. Azkenean, naiz eta itxasokoa arraia izan, gatza beti bota behar zaio. Ja behin erdibanatuta dakagula birreia, ikusten duzuen bezala, lehenengo presentatu behar dugun aldea da lehenengo seiatu behar duguna suan. Beraz, haragi aldea jartzen dugu bezerantzako lehenengo, jartzen dugu sua oso gertu, seiatzeko haragia, bi aldetatik, eta azkenean gutxinaka ere beroa barruan sartzen zaio. Baina ez dana ez oso arrain lodia, gertu jarri eta sua, segitu aningo da. Adibidez, bisigua ez da erdi banatzen. Badirudi Aitorrek ikusi dula aldea hobia eginda dagola, eta baina falta dana beste aldetik seiatzea. Ikusi duzuen bezala, 5-10 minutu, asko jota, egon da. Ozpina botako dio, botatzen nahi geha, olioa eta baratxuriak bota baino lehen. Olioa bero-bero dago, arraiak botako du dakan kolageno guztia, azkenan ozpina, olioa eta kolagenoak egiten du saltsa bat, guretzako dela oso berezia. Eta ikusten duzue saltsa homogeneo bat, lodi-lodi, baratxuriakin, baratxuriak daka bere puntua, bukatzen dugu perrexil pixka batekin, eta hori jateko moduan dago. Joseba, ikusi duzuen bezala, hau da gure birrei mitikoa, parrian egindakoa, mila esker denagatik, badakizue hemen Lanperna jatetxean itxoiten egongo gehala, eta zuen etxean bezala, nahi zutenean, hemen gaude. Mila esker, gero arte. Aio. Ai ama, bikote, ze itxura, Bixigu errege horrek. Ai ama, birreia egia zan oso arrai ona da, oso ona, ez da askotan ikusten, baina, tokaio, erra generua da gazuena, Aurrekoan gehoatzen hau bai arrandeian horrazpiko, marisko danak eta nola erakutsi zigun, eta nola ez genero horrekin, jatetxe hortan nengoa,
benetako kalitatezko generua. Horrela jarraitu, eta gu gurian jarraituko dugu. Bueno, hementxe, indeuna da, arraia txukun jarri, eta bagoaz urrengo urratza itea. Ingo deuna da, tipulina txiki-txikiin, eta gorritzen hasiko naiz hemen. Baitare jarrikoet arroz esnia martxan, eta zu lagunduko jazu barazkitxo hauek mosten, bale? Barazkitxo hauek mosteko, ingo deuna da, dana xafletan, bale? Eneko, tomatiai txortenak endu, eta goitik bera moztu xaflak. Hemen piperran, honeaino igual nahiko, xafla batzu moztu goituko horrela, honeaino, eta honen puntxare bai, bale? Hoi zure kontu, eta ni esan bezala honekin jarriko naiz martxan. Bueno, eta kontatu behar diguzu, zure bidai hori nola hasi izan? Esan zen, tabakoan bila funtzinala, eta... Enuen erretzen. Konfunditu nintzen. Zaborrateatzea. Eta lau urteko bidaia, nola daitea hori? Hori, ez da, magisteritza egin nun, eta, bueno, agian hori txikitan, beti eskolan edo zer irakasten diguten, munduan nolakoa den, eta niri geratu zidean... Etzen nun garbi. Arantza txiki bazen duen hori. Bagian, ba... Zanten, kontatu diena ez dakit egia da, nik ezagutu behar den ere... Hor muraia txinako arrezia beror dagoen benetan edo asmakizun bat. Hor arreziaren ondoan egin nuen lo, kanpin dendan, eta olakorik mila. Eta, baina zergatik hasi nintzen? Ba horregatik, ze eskolan azaltzen digute gauza pilo bat, baina ez dakite ematen den, baina ez dugu hitz egiten beste planetari buruz, hori da gure planeta, eta hemen daukagu. Ba, bueno, niri buratu zedan, edo ikusi nahi nuela. Ba hori, osea, nire lehendabiziko ideia izan zen Gasteiztik Istanbulera joatea, bizikletaz, eta, bueno, horrela nintzen, super despistatuta hasieran, hori, ohituta ez da gaudelako bapatean, baso batean sartzie eta kanpin denda jartzen lo egiteko. Lehen biziko gaua, kriston beldurra pasan nun, zaratak, hor. Eta zuzenean, burutatu zitzaizun ja mundu bira antolatzia, ez zitzaizun antolatu lehen bizi, ez dakit. Iratira jungo naiz, lehendabizi jungo naiz, ez dakit, Pirineota, bueltat ematea, zuzenian mundu bira. Falta zitzai. Bitu, burua, ez dakit, niri beti kulturak eta gustatu zitzaizki. Orduan, bueno, bai, mendira joatea bai, baina izan zez pizkatxo bat kultura dago. Eta goratzen naiz, buratu zitzaidanean ideia, bizikleta hartu nun, Gasteizen, jarri nun esne kutsa pilo bat, ez dakize puerto igo nintzen, hor ondoan, eta sufritzen, eta nire buruari galdetu nion, aizu, benetan hau egingo duzu, ez munduari bira, baina gutxienez Estambulera joatea, Europa zeharkatzea, eta hor sufritzen, pentsat, bai, hau egingo dut, eta jaurtik aurrera, gurasoei, hasi nintzen, esanez lagunei, eta lagunei, aizu, burutik jota zaude. Hau, gainera, bada duela urte asko. Jendeak etzizun laguntzen, orduan, ez da esan izan... Arrarua egin zitzaien, baina, bueno, atera nintzen. Atera zinean, eta nola izan zan lehen da biziko... Geldiunea, esne kaxa horiekin dadan hasi goazela, noin zantzan lehendabiziko geldiunea, noin zen un lo lehendabiziko eguna. Goratzezea? Salvatierra. Salvatierra? Bai, hor. Salvatierra nintzi zinean. Bigarrena hemen Donostian. Bigarrena Donostira. Eta ja hemendik kanpora bazen, ze... Ja da, Euskal Herriti banoa, eta aventura benetako gomentxe astea. Honean jo ezagutzen zen duen. Hori da, askotan etorri trenez edo, eta ja hemendik ateratzea, eta iparralden sartzea, eta ja, ostras. Zenbat egun tardatu zen un Estambulean jo iristen? Luzetzo nintzen zuzen joan, ez dakit, Siziliara joan nintzen, Poloniara, osea, dena ikusi nahi nuen. Ja, burua hasi zen... Dena, eta helikoteroa jungoa zina bezala, bizikletan da dana ikusi nahi, Bai, oso luzea egin nuen. Zenbat pintxazo, zenbat gauza, zenbat historiko pasako zitzaizkizun, ez da? Zenbat beldur batzutan. Beldurrak ere bai, Bai, baina gainditu behar eta beti aurrera eta... Bueno,
Eta etxeon internetik, gaur zeunekan Google Maps taulakoak edo... Ez, mapak, bai, paperezko mapak. Papeleko mapak, leheno kotxetan noteziana bezala, atea eta karreterak behitu, eta... Ai, ama. Bai, baina badakizu ze izan zen potentena. Ze, atera aurretik, pentsatzen, ze polita, ez dakit, natura eta lekuak eta kulturak, baina azken finean potentena izan zen... Jendia. Bai. Hemen berdina gertatzen zaigu. Hemen historia asko, janariak, bestia, baina zu ezeate, konbidatu dira osagai garrantzitsuenak. Zuk badakizu ondo. Historiaz abokadozeko saioan ebai berdina gertatzen zaigu. Lekuak ezautze ditugu, larriak, ez dakit, sagaztiak, ganadutegiak, baina jendiak dakan bizitza, kontakizunak eta bizipenak eta, Bai. Ba, suposatu bakarrik joatea, kulturetan sartzie, eta, ez dakit, eta zein herrialdetan, eta, ez dakit, Erromaniako amona batekin hasten zara horitz egiten, gonbidatzen dizu etxean lo egitea, nola komunikatzen zinean? Ze hizkuntzatan komunikatzen zinean? Nola itezen? Gehienetan eskuekin, kenyuka, eta horrela, Txinan izan nintzen 7 hilabetez, eta, banekien esan kaixo eta agur. Baina jendea zoragarria, eta azken finean, komunikatu nahi duzunean, askotan pentsatzen duen hori, askotan ingurukoekin, naiz eta hizkuntza berbera izan, eta ez dugu hitz egin nahi, ez dugu komunikatu nahi. Eta bihar danean, nahi gabe dateatzea, ez da? Biharrak iteuna, ez da? Bai. Ba, ni hori ni betu, guain azkenengo urtetan hemen goxatu dut, historia zabokadosekin hemen herri, eta ikusi ere bai zedez berdinagean, bertan, baiara batetik bestea, herriberatikan kostaldea, frontera ondon bizigeanako beste aldian, da azkenian, imaginatu hori munduan ziar. Ez da? Dana bidermila. Hori da. Ai, ama. Nire, asko ikasiet eta jendeakin komunikatzen de nahiko ondo ematet historia usatik. Nire asko bidaiatu, surfan arira eta beti alde batetik bestea, Baionez, Indonesian, Sudamerikan, Sudafrikan, eta azkenean, erra da, zenbat ikastean, kanpoa junda, ikusita beste kulturetan zer da hon, nola dauden jende asko, azkenian, hirugarren mundua jutezean nian kontuatzea zer triskantza dauden, eta minik atea gabe emateu burbuia baten bizigea. Ez digue kontatzen ez laurdena, ez da? Bai, egia da, olakoa da, bai. Gustatu bizikleta batean, heltzen zarela, ez dakit, Laoseko herrialde batean, batzutan, ez zuten ezagutzen, gure errazako, ez zuten inoiz ikusi, gure errazako pertsona bat. Orduan, begiratzen zidaten hola, eta umek horrela egiten zuten nire... Zudurragatik, zudurruzia, eskaldunan zudurra gaulako. Egia esan, nik gero horako bizipena dazkat, mentaua izetan, eta Indonesiako irla txiki galdu eta jutezea tribuak daudena eta hola, eta egia esan... Da beste mundu berdina da, baina beste kultura, beste jakiak, beste... Beste abiadura, beste... Bai. Eta nola moldatu zinean janarian arira? Zer mus jatezen nun da, zer mus? Ez dakazu paladarra oso irikila? O iriki behar izan dezu edo? Bai, jandezak, bai. Eta gustora jaten denetarik, eta bai. Eta, detari gertatu zitzaidan, goratzen da ez... Zera, ni sukaldean oso ona ez naiz, zorionez milukiko ondo egiten duela, eta baina gertatu zitzaidan, adibidez, goratzen naz, Indonesian bebai, baina Sumatran, Kanaria oso pikantea da. Bai, espezia mordo batekin, bai. Eta, ja, banengoen super nekatuta ja dena pikantea, eta hasi nintzen, ostras, zer jandezaket pikantea ez dara... Eta umentzako papilla. Umentzako papilla gatezen ditu. Ai, ama, ze hona. Denda batera ordena zintxilikatuta. Horrela esan ez. Eta papilla jan, eta azkenian zerbait pikatzen ez duena. Ze hona. Bai. Azkenian, zer da zerbait arraruena daztatu ezuna, bidaia guztitan? Insektoak batez ere alde horretan, bai, goatzen naz, Laosen behin, banengoan kanpindendan superlotan, goizeko bostetan, nire gana etorri ziren ume batzuk,
insekto batzuk eskaintzen gozaltzeko. Justo esnatuta eta onartu behar duzu, ez egiteko retxazua ez emateko, ez da? Bai. Eta, bajan, eta gozaltzeko, hola, esnatu eta eskarabajuek. Proteina, ai, ama. Bueno, hementxe, behitu nola daun hau, esnia, behitu koko esnia, nola idan murrizten, eta nola izaion ja karamelo ateatzen. Orduan, hau da unia guain, botatzen deula gainuntzeko esnia, vale? Eta botako diuna dea arroza. Eta hori utziko deu, lasai, sukaldatzen. Eta ingo deu, risotto bat izango balia bezala. Arrozai, vuelta eman behar zaio, Sartuko deu, eta gehien bat ondo irekiten hasi arte, bestela peatu ingo zaigu. Eta hemen txein behar deuna, betu, tipulinia, pusketetan dakauna, ja, goxatu deu, guain, botako deu, lehendabizi piperrak. Betu, moztu piperra berdia, bai. Lehendabizi piperrai, emango jo golpe txiki bat, tipula hau ere bai, beste golpetxo bat, eta aldi berian arraia botako dugu barroa. Emango jo, esan deun bezala, lehendabiziko buelta, guain ingoetena da, temperatura igo, Batzu jauek bai barroa, dena barroa, ingo deuna da, temperatura gora jo, ondo markatzeko pixka barazki guztik eta arraia, eta ondorren esan deun bezala, tomatetxuak eta koko esnia botako jo. Vale, hau, horrelaxe. Bueno, ja hasiko zure Andria guri bertxo kateatzen, ez da? Bueno, bai, antza badauka. Nola esan dezu? Miyuki. Miyuki? Eta hori zeren Brasildarra da? Bera bertan jaiota, baina gurasoak japonearrak. Biak, bai, itxuraz. Miyuki, bai, itxuraz da japonear petoa. Bale. Ondo. Bueno, hementxe, esan bezala, dakao, arroz esne berezi hau martxan, hementxe ere badakau gure arraia martxan, eta guaingo deuna da koko esne bota, vale? Binga, urtanto batekin hau harrapatuko ete bai, vale, horrelaxe, dana ondo aprobetxatzeko, eta pixkaz koxinatzean ian, tomatia jarriko izkio lasai. Bestela desein ningo zaizki, ordu nau, berandu xago jarriko dugu, vale? Bueno, hementxe arraia martxan dakau, koko esne eta osagai guztiekin, eta erreportaia jungo gea ikustea trintxerpeak, gaur arraia da protagonista, eta aholkoak emango izkigu, jagiteko arraia, noiz daun freskua. Kaixo, Joseba eta kompainia. Bueno, gaur, paseira etorri zehazte, nire arrendegia Santa Mariara, nahi batzute ezagutu, sartu benerekin. Gaurkoan, aholku batzuk emango izkizuet, arraia erosterakoan, fresko hau ez den jakitiko. Kasu honetan, legazkume hartu dut, eta lehenengo gauza, jende asko bezala, begietan fijatu behar da. Begiak dizdiratxoak izan behar dute. Begininia izan behar du ikusten dela barrukaldia. Eta koloria ikusten diozue, ia azalaren kolore berdina, hori da. Eta dizdiratxoa izan behar du dena, orokorrian begi guztia. Begia grisatzen hasten da, ez netxuela gehatzen zaio, ez dago nian oso freskoa. Bigarrengo gauza, zakatzetan da. Gorri edo arroxa dizdiratxuak izan behar dituzte. Eta lupilan adibidez, da gorria. Oso brillantiak eta dizdiratxo izan behar du. Eta fresko ez denean, horista grisak izaten dira. Horrengo karakteristika da azala. Azalak izan behar du kolore bizila eta izan behar du gogorra. Ezin du izan biguina, porque biguina baldin bada azala askatzen da, eta hori da zarraren itxura, zarraren karakteristika ditu. Oraingoan eskaitei buruz hitz egingo dugu. Hoi da beste gauza fijatu behar dena. Arraiak, egon behar du eskatak oso itxasiak. Kostatu ibertzaile, eskatak entzean, kostatu inbertzaileok kentzia. Eskatak gorputzei ondo itxasita egon behar dute, ez aske. Eta hor, eskamatzekoan, kostatu iten da. Horrek esan nahi du freskoa dela. Beste gauz bada, ere bai, aragilaren gogortasuna, testura. Izan behar du gogorra, egon behar du tente.
Biguinak beste karakteristikoa da ez dagoela oso freskoa. Bestia da ere bai tripaldia. Izan behar du, arraia dena osorik eta itxita. Oskatu aldin bado lertuta, oire ja ordu asko ditun arraia da. Eta amaitzeko, beste ezaugarri bat da arrainaren usaina. Usaina, arrainarena, fresko den bitartean itxas usaia behar du, okresala edo usaio nadaka. Eta freskotasuna galduz dijoanean, usaina desartzen ginegatzen da. Joseba, hau izan da dena gaurkoz, eta, espero, gustatu izana, nik emandako aholkuak. Eta, hemen txegalituko naiz, Arraindega Santa Marian, lanian, bale? Ondo izan! Ondo, Maitena, ondo, egia esan aholku bikainak eman dituzu, eta beti zate da bai begilana eta agatzana, baina segun ze arraieke bai, batzuk dakae, bat arraxoa, bestia zen, baina grisa balin badago, eta bigila lehorra, gaizki, eta gero eskatana, eta gauza asko. Egia esan, zure aholkoa beti, eharrak dira, eta hurrengo batenek zure zaiongo geha, bezarka da hondi bat, Maitena. Hemen dakauna da, behitu arroza ja, potoltzen hasi zaigu, eta hau, murriztu arte, gaina botako jo ja, mazpaxa botako eskio, eta honekin gure bai horko zuku hartu, orduan lehortu ingoa, eta nahi deu pixka lehorra jarri, geho platera datzeko. Bale, hau, martxan dakau. Hemen, faltasa eguna da, tomat gatzan puntua eta piper beltzana, eta geho, tomate gainen jarri, eta azkenengo 5 minutuak eman. Eta zu lagunduko jazu, laktonesa huiten kokona, bale? Bale. Orduan, ingo zuna da, baratzuri ale bat zuritu, osua bota, limoian zukua, esne gaina, koko esnia, eta gero botako deu ekilorea, bale? Ekiloreakin ningo deu emulsioa. Bale, hemen lagatze izut, eta karriko izut gatza ere bai, bale? Bale, hemen dakazu gatza. Esan bezala, nik hemen gatza eta piperra botakoet, eta bagoa zerrezetakin, eta aldi berian gauza gehiago kontatu behar dizkiazu. Hor gelditu nahiz bai guri amediozko kontua gustatzen zizkigula. Emaztia nola ezagutu zenun, ibideian, da nola torri zan zurekin? Nola izan zan hau? Brasilen, Curitiba irian, nengoen hor lagun baten txirrindulari bat, jarri zen nirekin harremanetan, eta gonbidatu zidan bere etxera, eta lagun bat neukan, Miyuki. Zeukan, beak. Bai, bizikleta taldean zeudenak. Talde bat, eta Miyuki eta biok elkar ezagutu genuen, eta, hori, Fletxazo izan zan, amodioa, bat-batekoa? Nire aldetik, Zure aldetik, bai, oza, asko kostatu zitzaizun konkistatzia? Ez. Esango banizu, astebete bat ezagutu ostean, elkarrekin ateratzen ginen, dena eginda, baina oso zaila egin zitzaion Miyukiri gisa joaze, familia japoniarra zen, gurasoakola zuzenak. Baina orduan, momentu hortan ezagutu zinetenean, beak, ja, zurekin nahizun jun? Garbi zeneukaten ja hori? Berari, bizikleta zibiltzea asko gustatzen zitzaion, eta bera, ingeniera zen, eta enpresa handi batean lan, eta dena, ja eginda, bizitza konponduta. Baina eta batean eneko, danba. Hori da. Eta erabakizun, esan nion haizu, bidai honetan badaramatzat urteak, eta ez dakit, hemen geratzea, eta, ni utziko dut dena, eta zurekin joango naz. Eta zezaten diozu zu hor? Jode, eskuk zabalik, ez da? Bai, baina oso zaila egin zitzaion hori, horregatik, gurasoei esatea oso zaila egin zitzaion, eta nik esan nion, zuk kapasa zara dena usteko nirekin etortzagatik, nik bidaiak utziko dut, zuregatik, eta nire etxera etorri nirekin, eta nire man ja 4 urte munduan zehar, eta bentsatzen, etorri nirekin etxera,
gurasoak eta familia ezagutzera, eta gero... Ikusiko dugu zer gertatzen da. Beste bidai, ja burua bageneukan, eta beste bidai bat egingo dugu bizikletan. Esan dezunera, bentzen utela gaina bizikleta Tandem tandemian, ez da? bai. Nola izan zan hori? Ze intzen uten bigarrengo bidaia hontan? Ba, Nondik nola etorri ibili ginean, zinen? bi urtez izan ginen ja proiektua prestatzen, geneuzkan gauza interesantiak, Miyuki ingeniera teleko zen, eta teknologia menperatzen zuen, nik lehen da biziko esperientzia, irakaslea, zine eta bideo eskolan argazkilaria, bueno, eta guratu zitzaigun beste bidai hori egitea bestei komunikatzeko, zer den nolako bidai potente bat. Vale. Eta joan ginen, bueno, webgune oso potentea geneukan, azkenean jende pilo bat etorri zen. Zenbat tardatu zen iritsi zinak zenean Gasteizea hortikan berriro urrengo bidaia Bi urte. Proiektua prestatzen, eta gero lortu genuen laguntza bebai Eusko Jaurlaritza, Gasteizko udaletxea, Arabako... Eta lasaiago joan ginen ja kazetari lana egiten. Vale. Bueno, ikusi ezu hemen, nik nola arrozez nia, ian behitu zenba lehortu dan, pasa bota bezain lasterra, zatik hauen jau lehortu iteu. Baina, imango xio lau buelta gehiago, eta hau ia pres dakau. Eta hor, bota ez nia, ni usten dut horren erdia nahiko, vale. Guain, botako dio limoian zukua. A ber, limoian zukua ni uste dut erdi batekin nahiko izango deula. Botako dio, baratzuria hor daka, esnia ere bai, bota gatza pixkat, vale, hau listo, hau gordengo deu, pixka gehiago, bai. Xoxo ez gehiago biliko, ez da? Venga, beste pixka, bai, berri zateut, nola olio desente botako jon, guain, ingo deuna da, birringailua bertan sartu, azpin sartu indezu maionesa sekula, bai, venga, bajarri eta eman, eta ez bada nahiko lodi botatzen, nik jungo naiz hau botatzen, sartu barruan, vale. Barru-barrun da eman bildurri gabe. Hau ia indabakau. Ona, vale, azpin euki, eman, jarretu ematen. Vale. Bueno, eta, seme alaba badakazue, familia? Bai, bizeme. Bai. Vale, listo, hau listo dakau. Akira eta Kenta. Akira eta Kenta, eta hoi zer dia, Brasildarrak izena, Japoniarrak, Euskaldunak, Japoniarrak. Gimutiko eta justu gaur da Kentaren urte betetzea. Benetan? Zoriona Kenta, badakit hilko nauzula, ze lotxatia da. Bai, zenbat urte egiten ditu? Gaur 13. 13 urtetxo, Bai, Kentak 13 eta Akirak berehala 15. 15. Oie, badi joaz goraka, ez da? Bai. Ona. Behaiek zer dia, Euskalduna, Japoniarrak, Basildarrak, onungoak dia. Mundukoak, ez da? Bizikletan, baina bizikletan ez, garbi utzi du, Kostatzen zaie. Hemen ningo deuna da, itxali, ikusi ezue, nola dudun, testura bikaina, arroz esniak, honek ere bai, hola ingo dugu, behitu hemen azpin arrai pusketa pixka pegatu da, horrela seiteko, vale? Eta bani joa plateran bila, eta platera eratu ingo dugu. Falta zaiguna da hemen, azkenengo ikurtu da, martorria, Brasilen martorria asko biltzen da, ez da? Bai. Hemen perexila, han martorria. Bueno, hartuko dugu platertxua, eta bagoaz platera eratzea. A ber, zen musatea zaiguna. Ingo deuna da, arrozan moldetxo baten jarriko dugu. A ber, nahiko biguña dago, bueno, jarriko dugu pixkatxo bat, bale? Hau da, lagungarri bezala. Ingo deuna da hemen jarri, bale? Goiadaka bat, eta bi ere bai, bale, nahiko. Eta guain, bagoaz honea, eta arterako dugu arraia. Bani joa, orduan jarriko dugu hemen. Bi arrai mota jarriko izkio, nola bi arrai mota jarritugun? Bueno, arroz hori ingo dugu tapatu, ikusteko. Vale, hor da itxaskabra. Hemen, rapetxua. Oain jarriko jo, tomate pusketa bat, piperrak bilak, bat gorrilla eta berdia ere bai, horrela xe, eta bukatzeko gainean igual beste arrai pusketa bat, ez da? Venga, horrela xe. Vale, hoi listo dakau, inbiar deuna da. Plateran bastarra ondo garbitu, eta gainetikan alioli berexia bota. Ikusiko zuek, izton berexia eta goxua gelditzea hola, kokokin, Ingo deuna da, hau ere bai, atera, oso ondo, hau listo, goiara bat hartu, eta alioli, pixka botakoet, baino, onduan jarriko jau,
nahi duna jateko pixka gehiago. Bueno, eta antzeslanakin, nundik noa ibiliko zea? Nun topa, bakit esan dezu ikastetxetan ibiliko zeala, baina ez dakit... Baina ez bakarrik eskoletan, antzerkietan, udaletxetan... Eta jakiteko nundik noa ibiliko zea, esan dezu blogale bakazuela, nola izena du blogak? Nola da webgunea? Espazioa.eus. Espazioa.eus, vale. Horrekin zaituko gara umeak, pantaietatik ateratzea eta astronautak bihurtzea. Badakatau jaztia? Bai. Astronauta, honekin ibiltzezeak bizikletan? Bueno, lagunak, hemen gelditzen naiz. Enekokin, kusi, ze platerin deun, eta esango dugu Andriak segun zatea zaigun, ez da? Bai, kontatuko dira. Bueno, lagunak. Venga, eskerrik asko. Agur.